beste zinezko misterio bat, mundu bat bihurtu da kontxinan, ezin utxegin antieroiak dipita herri morraldoiaz nork ez du martxan jarriko lako deia. Gazteizetik, bai honarat, mende berri bat azteko dugu gorriak, burua mundua, makina jendea, pentsatu globalkitakin lokalki ezerren, salura gara nolkidea. Uniformatasunetikaz, izakiak, ezaz kontrazgenikoak ezen bakiak, biziri mugaigunik ez baitugu euskarak, modernizatzen bada izakoa, odatatuak duenekin berdiak. Begira ezazu, begira ezazu, nik badera korka badako, nik baina pollo mundu bat bihurtu Donalizazioak mundu globalizatu da, kontsumitu plastikoa janari azkarra, zara guztatu da, zalpena, elkartrukatu edo derrigortu ere dugan, bigreina eta barunak aztako dunaga, zugetako mezikara eta barutu baga, ez eta txarra dunak ez da idaztu erduan, bazter bezagun behingo zakazazara. Begira ezazu, begira ezazu, big barrera korrika badatun, big baina pollo mundu bat bihurtu. Begira ezazu, begira ezazu, big barrera korrika badatun, big baina pollo mundu bat bihurtu. Divita pa